Hirugarren munduko txapelketa irabaziz. Gurekin, biba Irati Idiakez. Aupa Irati! Aupa Irati! Aupa Irati, arratsaldeon kaixo, zer etorri, hori da, gustekoa. Bueno, bigarrena omen da, ez da, hiru aldiz ez. Bi aldiz irabazi duzu. Bigarrena da. Bueno, Guk ja hirugarrena eman dizugu. Irabaziko dute seguro. Zerbait esan nahi du, Bai. Prestatu zaitez hirugarrena. bai, Etorri daiteke. Hemen dibi urtea. Elurrak urtu diren garai honetan, zer egiten du Irati Idiakezek, munduko snowboard txapeldunak? Horrena denboraldia bukatu etela, horrena descansatu, rekuperatu, denboraldi oso luzia eta gorra izan da. Txekoa eta ez lagunetaz disfrutatu, eta guain ja laizter berriro hasiko gea entrenatzen. Bai? Baina ez duzu hemen entrenatuko orduan. Aurrena hasiko gea gimnasioan fizikoakin, Ados. eta gero ekainan berez ja alpetagoaz. Alpetara, beraz, Elurria. dena kalkulatuta daukazu. Urrezko domina edo dominak etxean izango dituzu, noski. Gaur goizean, elkarrezketa prestatu horretik aritu gara urrearen kotizazioa begiratzen. Eta ikusi dugu, gramoa 92 euro eta 56 zentimotan dagoela. Hori litzateke pixura. Pentsatzen dugu, domina horiek zuretzat preziorik ez daugatela, ezta? Ez. Gainez ez dakit urria izakoan, Ona, Irati, ona. Baina, txokolatezkoak ez dia, Baina urrezkoak ere ez, ezta? Urrezkoak ere, ez dakit. Martxoan Kanadan izan ziren munduko snowboard txapelketan eta cross kategorian irabazi duzu urrea. Bai. Hori da. Aurrena bankete slalom euki ginun, bigarren gelditu nintzen, oso gogorra izan zen, zeba jelakakin egon guaindikan, eta asko kostatu zaiten ere gorputzakin ondo sentitzia. Baina, bueno, alnun ondoen hainun, eta egia esan gustura gelditu ginen lortutakoakin, bigarren emaitza ere oso ona da. Baina, bueno, aurrenengo postu hori nahi nun, eta gero ja border crossian ja asko sobeto sentitzen izan, errendimendu asko sobia izan zen, eta lortu ginen. Eta zer da, ez jakin jontzako, zer da border crossa? Border crossa da launaka ateatze geanak, portilla irikitzean lau pertsona batea, eta modulua daude hasieran, gero kurba, saltuak. Hor, izaten da, bat beste aurrera tuta, alako entzerronak eta... Ni bigarren joan, de hecho, Bai? Bai, eta saiatu nintzen presionatzen banakin beha, zapaldu ezkeo pixkat erdin nerviosa garko zala. Kakastu intzun pixkat, eta hor lortu nun aurreatzia, osake... Hor, jokuzikin pixkat egoten da? Bukaeran berriro juntatu zaiten, baina etzin pasa. Zemat modalitatetan parte hartzen duzuzu? Bat esan duzu, eta bestea? Bai, eta bestia bankete slalom. Eta zer da bankete slalom? Bankete slalom da eskiko slaloma bezala, baino peraltiakin. Ados. Eta hor zilara lortu duzu, ezta? Bai. Zu dagoeneko referentzia bazara mundu mailan, ja txapelketetara joaten zarenean bestek ja begiratuko zaituzte, eta esango dute hau Irati da, ojo Iratirekin, helburua irabaztea zen? Bai. Aurtengo helburu nagusia munduko txapelketa zen, eta, bai, irabaztia. Aurrezkenean aukera ginazkaun, oso ondo joan temporada, eta helburua hori izan. Eta favoritoetako bat izan da, presio hori nola eramaten da? Egia esan psikologakin lan handia egite deu, zeba nik badakat baita ere autopresio hori eta jendian, askotan ez da ona, baino zuk zure buruan montatzezun presio hori, hori azkenian landu itea baita ere, gorputa bezala buruare bai. Eta galtzek hori nola eramaten duzu? Bueno, horire landu itea. Banket slalomia irabaztia, espero nun egia esan, zeba kristalesko globua lortu nun da denboraldiko munduko kopak super ondo zijoazten banket slalomian bereziki. Eta bigarren gelditu nintzen, ordu gustora neon, baina podiumea atean nintzanean entrenoriak esatezin, etxuelako ezautzen, zeba igertzezan zure horpeia erdi kruzauta zinauela, eta ni nahi gabe, baina bueno. Kristalesko globoa aipatu duzu oraintxe, okorrezpa gaude, kristalesko globoak erregulartasuna saritzen du, ezta? Bai, da denboraldi osoko munduko kopan puntuan emaitza. Ados. Puntu gehiena lortzeitunak txapelketa munduko kopetan, kristalesko globua lortzu. Liga bat irabaztea bezala izango litzatek, ezta? Orduan Irati nolabait ere zu favorito bezala agertzen zinen hor. Horrek zure bizkar gainean alako zama bat suposatu izan du? Bai, azkenian presioa da, jendiak zuretaz espero du, da zu zure buruai hau espero du, orduan lortu inberdet, ez?
Bai. Austrian jaso zenuen, kristalezko globoa. Bai. Hau benetan kristalezkoa da? Bai, baina... Eta osorik iritsi da Euskal Herrira? Ez que, claro, normalian neskai eta besoko neskai da aurrenengua emateiguena. Orduan, nik ez naki guendikan txapelketa hori azkena, zala. Eta ez nintzen konturatu banatu ingo zituela ia kristalezko globoak. Orduan, deitu ziren, atean nintzen da, eta guain zeman berdie. Eta, klaro, guain inklusibitatian asunto honekin, premioa kristalezko globoa berdina da. Eman zienean, nik hartu aurretikan ja zetorren, beste gizo matatzetikan kaja batekin, inglesez, kontu ze, eta nik bai, bueno, hartuko eto. Kontu ze, mentakazu kaja gero sartu, puskatu gabe, ez dakize. Bai, ondo bai bestuta ezi joan, eta abioian etorri zen, Iritsi da. Iritsi da. Osorik. Pixu handia dauka edo hartzeko, bai? Bira bazituta urten. Banket eslalomekua, eta gero banket eslalom da border crossa bi modalitatean emaitza, overall, beste globo bat da, guaindik eta hundillo. Eta hori eman zienean, argazia eskatu zieniteko eta amakineon, hartu nun da, venga ma, ate argazia da. Ja, intzitun hiru bat, venga jozta ezin Oite bimerko duzu. Irati, ez dakit, kristala, zilarra, urrea, hor ari zara akumulatzen ondarea, Eta zilarraren kotizazioa ere begiratu du. 87 zentimo gramoa. Eta kristalan kotizazioa? 80 Kristalaren hori. Kristala pixua baka, Kristalan abitu berdu. Hori, importadora kristalaren pixua da. Bai. Galdetu behar dena da, beres baroski den, ez? Horra esateria, ez? Claro. Galdetuko, Barkatira, dizu hasi zenean 2018an uste dut. Bai. Ez dira urte asko. Zuk esperatzen horrelako maila lortzea. Edo askotan zure buruakin harrituta zaude. Bai, egia esan, guendik da, tipo, bai, hau itez, baina guendik ez sinisten. Baina bai... Ez dira inbeste urte? Ez, zazpi urte, guan dela zazpi urte. Irati, eta urtebete baino gutxiago falta da Chamonixko neguko olimpiar jokoak jokatzeko. Ez dakite horretarako prestatzen hasita zauden, dominetan pentsatzen hasita zauden. Bueno, urrengo urtean nahi dut jokuta ju, baina voluntario bezala, zeba nire kategoria 2008an ez da onartuta. Eta aigea burrukatzen, 2030ako lortzen. Ados. Orduan datorren olimpiar jokoetan ezingo zenuke lehiatu. Hori da. Bueno, ea. Abridora bezala igual, esan izan dut, behintzat probatzeko zirkuitua bat. Gustatuko litzaizuke horregotea, zure buru irudikatzen duzu hor, amets bat da, daukazun beste amets bat, zure bidean? Duda, gabe. Hori da, helburu nagusia. Irati, nolakoa da irati kompetitibidadean? Ba, behitu, hori hasieran ez nakan da esate zien, saca la garra. Ni, ¿qué es sacar la garra? Aprieta el culo, ni, ¿qué aprieta el culo? Halako batean ikasiet zer dan kompetitibitate hori, ez? Baina guzti du partxizian jokatzia. Eta bain ulertu ez zergatik antzat. Baina, bueno, ez nubian ja aldatzea. Ja, zirkuituan sartzen aizen momentuan ja txipa aldatzet, eta... Horain ja, atzaparra badara mazu eta ipurdia estu, ez? Bai, nini jaurrena eta... Eta zure buruarekin exigentea zara? Asko. Asko. Bai, batzutan gehiegi. Hori zaten non, igual ez da honare hainbeste ere baino? Baina, bueno, gestionatu. Momentuz ongi di. Bai, hori egia, bai, momentuz. Aldatuko altzen dituzke, orain harteko zure sari guztiak urre olimpiko bategatik, domina olimpiko bategatik? Bueno, ez que ez dut uste olimpiko bat lortuko nunikan guain arte indeten lami gabe. Erantzun ona. Oso ona. Ostras, ona. Sona. Eluke zentzurik. Bai, ezin eskolitzateke ez da? Bai, gainez aiatu eta irabazi aurrenekuan ez zun grazia asko dutik.